Nire aitzitzen buruetan bizi izan, bederatzi urte eduki bazen bombardaketa egunien, eta bere lagun bategaz egon zen frontoien jolasten. Da batien egazkin baju pase zen, eta bihurtu ziren da etxera joan zen orduen. Da etxien ego zirenien, 3 abioi gaizo pase ziren, eta horrek izen ziren Gerniken bombak botaten hasi zirenak. Bai gogoratzen da eguzki zen argizegaz, brillagaz jausten zirela bombak lurrera, eta bai egon zirela beran Anaize eta ama Gernikeko plazan. Eta orduen aita bile joan zen, baina ez dotzen itzi Gerniketik pasetan. Eta gero gabain zanien eurek bizek etor ziren, da beste bize horreri etxierre jakien. Da bai gogoratzen da Gernikeko kalie da eskombra garbitzen joaten zirela. Nire amuma Kasimira Garatea deitzen da. Eta bera kontesten Gernikeko bombardeoan 6 urte eduki bazela, eta Gizaburun bizi zela. Aulestitzik Gizaburura tartien San Anton auzoa dau, eta bertan base militarra egote zan, eta handi paseta sargentie kontroletan ibili ziren. Papatien abioien zaratien txubien, da itxoso partetik barrurantza abioiek sartu ziren. Nire amumak eta artetik 31 abioi konta bazen. Eta handi denpora apur batera zaratak hasi ziren entzuten. Zerutik geuse jeuste ziren, eta Gernike partetik zeru egorri ipin izan. Gentie be korrikan paseta zan euren animalzekin eta karroakin. Eta handik egun batzutara kontetzien, zarata guztizen ostien, Gernike guztiz erreta gelditzu zala da pilo bat jente hil zala. Da esan zien Gernike gorrizek bombardie biela, Frankon kontra dauzenak, baina gezurre izen zan, ze egize Franko bombardie bala izen zan. Iraitzitze Javier Arrien Ansotegi bombardaketa izen zanien bere ama Maria eta 3 anai arrebagaz joan zan Ajangizetik Frantzire errefugieta. Gero Frantzin sartu zan barku baten, sartu bi esan danari, eta barku barruen emontzien bakuna bat. Gero, barku hori egon zan jentez gainezka eta dana batera joan ziren Bartzelonara. Gero Bartzelonan pase bazen urte pare batzuk eta gero barriro Ajangizera bueltatu zen. Nire amuma bertze horben Morgan bizi izan bere guraso Eulalia eta Patxo horberekin. Eta egun baten Gernikeko bombardea pase zanien, goizien joan ziren beran nire birraitonaren arrebarekin erosketak itzen. Ziriak horbe ditzen zen. Erosketak egin ondoren, Morgara joaterakoan berriro musika inguruen hegazkinek ikusi biezen Gernikerantz joaten, baina aurreri eixakien ezer paseo. Nire amuma Pilar Etxebarrieta Ibarra egon zan bere amagaz eta aitagaz eta aiztakaz Gernikeko merkatu plazan. Eta ikusi biezen nien hegazkinek etorten, korrika joan ziren refugiora. Eta gero urrengo egunien joan ziren Frantzira por sakasoia gehiago botako biezen. Eta bidien nire birraitzitze Fernando Etxebarrieta Lejarrega preso mouen hartu bien frankotarrak eta kartzela hartu bien. Eta nire amuma familizegaz Frantzirantz egiduan. Eta han egon ziren hastiek eta bueltan etorri zirenien ja esan nien egon bombardaketarik, tope ziren zorrontzan nire birraitzitxegaz kartzelatik urtzen zana eta erregoitzin bizi ziren urrengo urtietan. Nire aitzitte Jose Antonio Ajuria Munategik 14 hilabete zituen bombardaketan. Bere aita lanera joan zen eta bera eta bere ama Barrotiko baserrira. Bere aita kastran lan egiten zuen eta bertako errefugion babestu zen. Barruti esen bombardeaturik izan. Nire amuma Felipita Sangroni Farriaga
ez zen jaiorik izan, baina bere ama eta bi anai arreba Santa Lucia Gormitzaren alboan dauden sastraka batzuen artean eskultatu ziren. Hegazkinak euren buruen gainetik pasatzen ziren, euren etxeak erre egin ziren. Nire amuma konteste Mari Carmen Urrutzua, beran ama egon zala Gerniken, deitzen dana Libe, eta esan zon berak, bera nino jaizo barik egon zan. Eta esan zon bera egon zala Gerniken da bioiek ikusi bazenien eskapen zala artiarantza. Eta nire aitzitze Paulo egon zala Gerniken bastotxon emon denporari juteko, eta orduen lehengo alkantarilla tope banien sartu zan eskuteta. Nire amuma Begoña Martin ondinoko jaio barik egon zan. Bere naita zueltzaile zan eta Patricio Ogazon deitzen zan eta zueltzaile zan eta zue amatetan joan ziren. Behain nire Bira amuma Pagasarri mendizen egon zan Pinudizek batzen. Nire amuma Teodora Lekerika Anzotegi da eta 10 urte eukin bazen Gernikeko bombardaketi egon zanien. Eta Kortezubin bizi izan bere familizegaz eta bere ama zan Roberta Anzotegi da bere aita Francisco Lekerika. Eta ebakuazioa egunien joan ziren Kortezubikoko bara, baina esan izen seguroa orduen aita pentseban joatie nagusizekaz, alaba nagusizekaz Bilbora eta ama baserri zen geratzie, etxerre baserri zen alaba gaztiekaz. Eta Filomena nire amuma naiztie Frantzia bote bien ez eukitzeko peligrorik eta gero pasezie nien egun batzuk Gernike arregletan hasi ziren nien gorpuek agertzen hasi ziren da gero jentien egarrez hasi zen. Eta nire amumak esaten deu ez dakila segaitzi bombardie bien Gernike eta haunke 75 urte pase argazkizek eta zara eta bere buruen gelditzuko dira betirako. Atxitzek 3 urte euki basan Gernike bombardiatu bidenien eta Kortezubin eskapezien bi urregaz. Hane gauzien denpuri hegazkinek joan arte barriro bomba mile. Da gero atxitzak esan goziekola da Gernikera bajatu ziren. Da gero han hartu bidezen jatekoak ingizabak, erropak eta holako gozak da atzetik urte ziren. Da han ikusi biden zelan bomba bat Kortezubin jauzte zan. Da orduen Santanderra eskapezien da handi Frantzire. Da Frantzien 3 hilabete gozien, da 3 hilabete egon da gero Gernikera bultatu zen barriro. Da atxitzek kartxelan tope bien. Da nire amuma egon behar esan 2 urte biherrien kartxelatik ataratuko atxitxe.